Mailan parte hartu duten horiek, uste dut bakoitza, esan duten bezala beraiek, bakoitza bere euskeran aritu da. Baina hala ere, denak ulertu dugu. Segurazki aurreko urtetan egin den alegina egin ez balitz, zailtasun guziekin, ez genuen behar bada elkar ulertuko, baina ulertu dugu. Beraz, nik uste dut bide horretan, batasunaren bidean, bide handia egin dugula, oraindik falta dugu, baina nik esan nuke ondorio bezala hori atera dezakegula. Hemen hitz egin dutenak, bakoitza aritu da bere euskeran, denak ulertzeko moduan esan bezala. Zer esan diguten importantea izan da, baina baita nola esan diguten ere. Nola, nik uste dut guztiak gozatzeko bidea izan dugula, ikasi dugula batasun hori hasi zenean zer giro genuen, euskara nola zegoen, zer kondiziotan zegoen, zer baldintzetan zegoen, ze giro zegoen momentu horretan, ze indartzuen euskarak, nekez egin zirela lanak, aurrera eramatea indarra handia eskatu zuela aurrera emateko bide horrek. Esan digute giroa literaturan eta hainbat komunikabideetan eta oso apala zela. Baina gogoan izan, gaur goizean hemen sinatu dugu Euskaltzaindia eta Euskara Elkargoaren artean hitzarmen bat. Hitzarmen horrek nolabait euskarari ofizialtasuna ematen dio iparraldean orain arte izan ez duena eta Euskal Herri guztian oraindik lortu ez duguna, erdietsi ez duguna, Nafarroan oraindik zati batean besterik ez dugu ofizialtasun hori. Beste 3 herrialdetan badaramaia bide bat ofizialtasun horrek, eta nik uste dut hori ere aipatzekoa dela gaur hemen Baionan gertatu den hori. Euskararen batasunean bidea irekitzen izan zen Baiona eta gaur ere uste dut bidea ireki dugula hitzarmen hau sinatuz. Hitzarmen horretan esaten da Euskal Hirigune Elkargoak aitortzen du euskaraz denaz bezain batean Ipar Euskal Herrian Euskaltzaindia dela erakundea aholku emaile ofiziala. Beraz nik uste dut pausoak ematen ari garela alde hortatik ere eta beharrezkoa dela. Batasunean, aipatu dugunean, batasunaren hasiera horretan zailak izan zirela, baina gidari bat edo gidaria beharrezkoa izan zela, hemen izen bat aipatu da behin eta berriz, Txillardegi izan da, gidaria behartzen, katexismarea aipatu du baten batek, garai harteko katexismak, baina gero uste dut azkeneko maiontan erabileraren inguruan aritu denean beste batek aipatu du katexisma ere beharrezkoa dugu eta momentu honetan guretzat berria da katexisma. Hau da, beharrezkoa ditugu ereduak, beharrezkoa ditugu komunikabideak, komunikabide Euskal Herri osorako direnak. Batasuna hori baita herria egitea eta hizkuntzetik hasi behar dugu batasun hori egiten. Baina gidaria behar dire, baina beharrezkoa ziren, edo beharrezkoa izan da guzien alegina, baten batek esan du. Eztabaida franko izan zen momentu hartan. Iparraldean, isa hori eztabaidagarria izan zen, isa sartzea ematen zuen, soberan sartzen zela isa. Hegoaldean batez ere atxea zen. Atxea soberan zen hegoaldean, atxe sobera sartzen zen. Eta iparraldean atxe eskaz sartzen omen zen. Baina eztabaida txikia izan zen. Guztiek ikusi zuten Euskaldunen lokarri zela eta beharrezkoa zela batasun hori. Nik uste benetan Euskarak behar duela batasun hori ez dakit zuhaitzean ikusten aldugu, Euskara bat da, zuhaitza bera da, baina guztien lana beharrezkoa da. Hau da, naiz eta isa sartu, onartua izan omentzen, ez omen zituen irakurleri galdu aldizkariak. Eta euskarak ere guztiak behar ditu, guztion lana behar du, adar guziena, euskalki guziena, lurralde guzietako euskarak behar ditu. Eta gu guztion, euskaldun guzion beharra behar dugula. Nik hoxe ondorio bezala ateratzen dudana hor.